Baldakizu zer den ilargi eklipse bat? Adi egon. Datorren martxoaren 14an goizaldeko zitatik aurrera eta eguzentira arte, zerura begiratzen badezu, behatzeko aukera izango dezu. Ilargi eklipsea hilbete fasean gertatzen da. Eguzkia, lurra eta ilargia erabat lerrokatuta egon behar dute. Fijatzen bazea, lurrak itzal egiten du eta ilargiak itzal hori zeharkatzen du. Ikusiko dezu, ilargia iluntzen doala lurraren itzalean sartzen den bitartean. Behin itzalean erabat sartuta dagoela, kolore gorrixka batean ikusiko dezu. Hau da, eguzkiaren izpiek ez dutelako jotzen zuzenean gure satelitean. Atmosfera zeharkatu behar dute eta bakarrik uhin luzera hauek iristen zaizkio. Gogoratu, martxoaren 14an ikusteko aukera izango duzu.